Goazen busmokikoan! Oian tropikalean. Astelehen goiz batean hasi zen dena, lehenengo txirrina jo aurretik. Baina etzen ez edozein astelehen goiz. Lurraren eguna zen, hau da, lurraren alde egiteko eguna. Opari bat eskatua genuen postaz Kizkurnerentzat, baso tropikalen alokagaien katalogotik, eta hura noiz iritsiko zein geunden. Posta eskaera, porrot eskaera. Handereño une batetik bestera iritsiko da. Tim buru belarri murgilduta zegoen idazlan batean, eta izenburu hau zuen. Zer esan nahi du zuretzat lurraren egunak? Zer esan nahi du lurraren egunak? Tira, niretzat lurraren egunak esan nahi du, animaliak eta landariak elkarren ondoan nola bizi diren hausnartzea. Esaterako urtsintxo hoiek eta aritz hori. Osongi, Phoebe, baina ez dakit horrek zer esan nahi duen. Eta hortaz, ezin du hori esan nahi niretzat. Ulertzen zer esan nahi dudan? Aizue lagunok, iritsi da oparia! Primeran! Lurraren eguna da. Badakizuen ondagoen zuen andereño? Egunon aurrak! Lurraren egun zoriontsua, Andereño Kizkurne! Baita zuentzat guztiontzat ere, lurraren eguna, nire jaiegunik kutxunena. Badakigu, eta ona lurraren eguneko oparitxo bat zuretzat, gu guztion izenean. Opari bat, niretzat? Ez zenuten zertan eginik. Eskerrik asko, Muski. Zorionak, Andereño Kizkurne. Zuaitz bat alokatu duzu oian tropikalean. Honekin jango animaliak eta landareak zaintzen laguntzen ari zara. Opari ezin baliotsuagoa. Itxaron, oraindik gehiago dago. Oiene, nire kakao arbolak utxuna, alajaina. Nola asmatu duzue? Badakigu kakao arbolek kakao garauak ematen dituztela eta kakao garauez egiten dela txokolatea. Lurrean gehien maite dudan gauza, hau da eguna. Eta entzun honakoa. Kakao arbola alokatu duzunez, zure kakao arbolak urte osoan zehar emango dituen kakao garauen onuradun bakarra izango zara. Eta ona hemen aurreneko kakao ale sorta. Zabaldu! Zabaldu! Hori alda dena! Kaskarturiko eta zimeldutako! Kakao ale bat. Ziria sartu digute. Begira, ohar bat dakar. Nire naia zara indiko baldintzengatik, zure kakao arbola bi zurri izango da aldi batean. Sinatzailea 27. inspektorea. Aldi batean, biz urri izango dela? Zer raio esan nahi du horrek? Ez duela garaurik ematen. Baina zergatik, gauzak ez dira arrazoirik gabe gertatzen. Oso ondo esan duzu, Tim. Ezagutzen nuen begira daura. Eneukan galdetu beharrik, baina galdetu egin nion. Andereño, nora zoaz? Oian tropikalera. Nora bestela? Gure leialtasun hitza eman orduko, oian tropikalera bidean geunden, kakao garau desagertuen inguruko korapilo misteriotsua askatzeko asmoz. Ez dutu lagunok, egiaren, justiziaren eta zuzentasunaren horretan, zindagit kakao garau desagertuen misterioa argituko dudala. Bestela naiz. Dorozian detektibea. Zer da hau? Itzela! Neure otei agiria! Zer da OTI hori? Oian tropikaleko ikertzailea. Kontinente guztiek izan beharko lukete berea. Eta oian tropikaleko eskuliburua? Behar den guztia daukat orain. Detektibe preziaturok izan ohi duen laguntzailea izan ezik. Dorozianek du ikerketaren ardura, Tim. Eta zu arduratuko zara ikuspegi erraldoiaz. Ikuspegi erraldoiaz? Lurra bezain luze zabalaz. Konturatu ginenerako, oian tropikalean geunden. Ene, arboladi galantak daude hor behean. Badirudi bata besteari itxetxita daudela. Ez dugu bere alakoan aurkituko Andereño Kizkurneren arbola. Nire parakaidismo irakasleak esaten zuen lez? Ondo begiratu jauzi aurretik, eta ez atera sekula ondoriorik jauzika eta presaka. Eta orain zure txanda, Muski. Ilaran mesedez. Jauzi egin baino lehen, Andereño Kizkurneren arbolaren argazki bana eman nien denei. Banekien jakin, arbola aurkituzkero, kakao garauen lapurra ere aurkituko genuela. Begira zenbat zuaitz mota desberdin.
Eta zenbate gazti eta animalia. Eta intsektu. Iepa! Barkatu lagunak. Ikusi alduzue zuaitz hau. Ez ezkoa zen, ongi da, banoa hemendik. Zer dira gauzalikatxu hauek? Aizu, Carlos, ze arraio gertatzen da. Ez zuten bisitaririk esperoko. Goazen hemendik. Itxaron! Frutazukua? Ai, tximino hoiek zuku makina paregabea dira inurrientzat. Oh, hartzi inurri jale bat. Inurriturri tropikalean bapoa setzen. Aizu, Dorozian, begira ona. Kakao arbolak ez ezik, beste frutarbola mordoa dago oian honetan. Eta susmagarrien bila gabiltzanez, ze iruditzen hauek. Agian gogoko izango dituzte kakaoaleak. Okerreko arbolangora egin zuen Timek, eta bide zuzena erakutsi behar izan nion. Entzun lagun, arbola honen bila gabiltza eta 27. inspektorea deritzan baten atzetik, aitu? Tira, bai, baina agian informazio gehiago beharko genuke ikuspegi zabalagoa lortzeko. Dorozian! Geutxan beldun! Andereño kizkurneren arbola. Horra hor zure arbola, Andereño. Zoragarria da. Besarkatu egin nahiko nuke. Sentitzen dut, Andereño, baina ezin duzu ez errukitu. Nire eskuliburuak dio, hautsmarkak jaso beharko ditugula. Eta argazki honen arabera, lekaz beteta egon behar zuen arbolak. Baina ez da hala, loreak bakarrik dauzka. Nola liteke? Hemen ez dago lekarik izan den arrastorik. Badirudi kakao arbolak leka emateri utzi egin diola. Eta lekarik gabe, garaurik ez. Arbola osasuntxu dago ba, begira bestela lore hauei guztiei. Zer gertatzen da orduan? Banekien sarikada bete ustekabe izango genuela oian tropikalean, baina nuen uste sarean harrapatuta geratuko ginenik. Zorionak, Dorozian, oraingoan zeharo katramilatu duzu kasua. Azkenean, kakao bi laporak harrapatuta. Neuk esango dizut zer harrapatu duzun, jauna. Oian tropikaleko ikertzailea. Mon Dieu, barkamena eskatzen dizuet. Arren eta arren, ez eman honen berri inspektore nagusiari, egia jakingo balu. Itxaron apur bat, nor zara zu? 27. inspektorea nauzue, eta hause da oian tropikaleko nire lur saila. Eta hause da Andereño kizkurneren alokatu genuen arbola. Andereño kizkurne eta ikasleak, jakina. Kakao bien urritasuna dela da kezkatuta zaudete ez da? Bai! Etzarete bakarrak. Ez da Andereño kizkurneren arbola bakarrik. Itxura guztien arabera, kakao arbola guztiak daude lekarik gabe. Tira, lehen bazituzten, baina agazoi eskuturen batengatik lekak desagertu egin dira. Puf, agazoaren alde txaga. Baina bestalde loiputzuak ere desagertu egin dira. Puf. Loiputzuak? Bai, lehen lokatz likitxez jositako lursailak eta urputzu zikinak zeuden non nahi paraje hauetan. Eta ez hori bakarrik, azkenean desagertu dira zomoro eta basurde urde madarikatuak ere. Aizu, inspektore, gu ez gara ona etorri lokatzik, zomorrorik eta basurderik abeko ere muak aztertzera. Andereño kizkurneren kakao garau desagertuen kasua argitzera baizik. Itxaron! 26. inspektorea. 26. inspektorea? Bai, 26. inspektorea. Nire auzokide hori erabat jeloskor zegoen zomororik, basurderik eta lokatzikabeko lan ere mua nirea zelako. Eta kakao arbolak hartuko zizkidan begitan. Horrexegatik utziko zioten kakao arbolek fruitu emateari. 26. inspektorea salatzen dut, bera da erruduna! Eta baldute zerikusirik zomorroek eta basurdeek kakao bi desagertuekin. Ikus eta ikastim, eta kitxo. Kakao garauen sasoian gaudeia. Baina galdera hause da. Zergatik utziko zioten arbola osasuntxuek kakao biak ematean? Ezue lagunok! Begiratu ona! Kolibri hau, aratonat dabil polena mokoan duela. Itzela ez da? Begira nola sartzen den lorearen barruan.
Loradoa. Beno. Nire lengusina beak beti esaten zuen lez. Polena doa urrutira mirariei eragiteko distira. Orduan, kolibriek lorez lore eramaten dute polena, eta polinizazio bidez, loreak bilakatzen dira hazi, edo fruta, edo leka. Andereñoren arbola polinizatu gabe geldituko zen agian. Polinizaziorik gabe, lekarik ez eta garaurik ere ez. Hori data! Polen desagertuaren kasua da honako hau, eta hala dela frogatuko dut. Tamalez, Dorothean, ez da polen desagerturik hemen. Kakao lore hauek polenez josita daude. Ondo da, oker nengoen. Bapatean, kasua zabal-zabala geri zen loreak erleen aurrean bezala. Andereño Kizkurneren arbola polinizatzera doa. Bai zera, Arnold, erle hau handiegia da kakao arbolaren lorean sartzeko. Erlea handiegia bada horretarako, intsektu ñiminoren bat izango da orduan, polena lorez lore garraiatzen duena kakao arboletan. Baina, no sartu dira. Inoro hartzerako beraz, garau desagertuen kasua, intsektu desagertuen misterio bilakatu zitzaigun. Eta intsektuak aurkitzeko, lekadun kakao arbola bat aurkitu behar genuen. Lokatzik gabeko eremutik irteten ari zara orain, argi ibili zomorroekin, basurdeekin eta lokatz likitzekin. Ez da harritzeko alokatzak naska ematea 27. inspektoreari. Nik bihozkada bat daukat. Lokatzak baduela loturaren bat kakaoale desagertuekin. Erreparatu beti bihozkadei, Tim. Baina, Andereño, nolatan izango dute loturarik lokatzak eta kakao garauek? Gainera, intsektu ñiminoen bila gabiltzagu? Nire irudipena da, ala hor aurrean ikusten ditudan horiek zera dira. Basurdeak! Kontuz! Eta lurraren eguneko ikerketa lokatzegun zalapartari bilakatuko zela zirudienean, Kizkurnek gorantz bultza gintuen. Hauxe bai dela bapateko ernetzea. Ne, begiratzen bat kakao arbola. Eta lekaz beteta daude. Eta kakaoale biziak dituzte. Eta kakao arbola emankorrak diren ezkero, hemen nonbait izan behar dute intsektu desagertuek. Zuzen nengoen, intsektu ñiminoek polinizatzen zituzten loreak. Jakin dezazuen intsektu hoi eltxoak esaten zaie. Orduan eltxoek garraiatzen dute polena lorez lore. Kakao arbola batetik bestera? Polinizatoriko loreak leka bilakatzen dira. Eta leka kakao garau. Eta gero txokolatea egiten da. Zeure ganatu duzu ikuspegia? Bai, Andereño Kizkurne, hemen dago jasota dena. Ai, bala, nondik etorri da ura? Orgoitik. Ze arraio da hori? Bromelia landare bat. Gertuagotik aztertu nahi? Arranopola, ez didazue sinetxiko, baina bizidunen mundu oso bat dago bilduta hemen. Barea ura edaten, iguana bainua hartzen, igela arrautzak erruten, eta arrautzak apaburu bihurtzeko zorian. Dena landare berean? Bai, mundu ñimino bereko partaideak dirudite. Putzuzulo txiki honetan dute bizilekua, jantokia eta sorlekua. Baina eltxoek ez bezala, horiek ez dute zerikusirik gure kakao arbolekin. Eltxoak atzera Andereño Kizkurneren arbolara itzulara zizkero, akabo gure arazoa. Itxaron, Dorothean, ze gertatuko da eltxo horiek hiltzean? Berriz ere hasieran bezala aurkituko gara. Agian zure ikuspegia zabaldu egin beharko zenuke, Dorothean. Ez zoixe, eltxoen gandago gure arazoaren konponbidea. Ez daukat zalantza izpirik. Baina, Dorothean, ez alduzu jakin nahi zergatik desagertu diren eltxoak. Bai, gauzak ez dira beti diruditena. Bromelia hau esaterako ez da landare soila, urrezponda ere bada. Eta denak elkarren ondoan bizi dira. Urak enduzkero, igela, iguana eta intsektuak ere desagertu egingo dira. Tim! Orain badakit zer esan nahi duen lurraren egunak. Ongi etorri lokatzerrira, Tim. Lokatzerrira? Eltxo herrira esan nahiko duzu. Dorothean, bizkor, ekarri zure lupa. Honetzen susmoa nuen. Basurdeen loia leku ezina proposagoa dute eltxoek bertan gozo egoteko. Arrazoi duzu. Loiputzu ezeak leku egokia dirudi arrautzak erruteko, baita larbak sortzeko eta itxoak azteko ere.
Mataza eta lokatzana aspilaturik. Esan dizuet lokatzak bazuela zerikusirik honetan guztian. 27. inspektoreak basurdeak desagertarazi zituen. Basurdeak joan zirenean, akaboloia, eta orduan akabo intsektuak. Intsekturik gabe berriz, ez dago polinizaziorik, eta orduan akabo kakaolekak. Orduan 27. inspektorea dugu erruduna. Baina nola desagertarazi zituen basurdeak? Bat edo bestek iesi egin ziola uste dut. Ez da basurde ni esaldia bezalakorik, gu guztiok arriskularrian jartzeko. Andereño Kizkurnerekin egindako kanpoekintzek ordea, badute beren alde ona. Eskarmentu handiko eskuizan baikaude beti. Aizu! Eskerrik asko! Zer gertatzen da? Aurrak, jarraitu basurdei! Zer dio zure eskuliburuak iesi doazen basurdeak gerarazteko moduari buruz? Begirari naizui! Lokatzik gabeko eremuan sartu zara. 27. inspektorearen lursailean gaude berriz! Alde, mendik atzera! Alde, ospa! Alde! Tim, itzul zaitez! Azekusidadeko traje utzi didazuen. Tropikoko nire lursailean sartzeko baimenik ez daukate alako animalia urde eta likitzek. Alako animalia likitzek zuk diozunez. Ezinbestekoak dira zure kakao arbolek fruitu eman ditzaten. Jakina, basurdei esker sortzen baitira kakao biak. Oian tropikaleko ikertzaile ez ezik? Pailazoa ere bazara horratik. Ikusiko dugu nork egiten duen barre azkenean. Teoria frogatzeko garaia zen, eta kakao garau desagertuen kasua argitzekoa. Zure kakao arbolek lekak izan ditzaten. Lehenik eta behin, eltxoek polinizatu behar dituzte kakao loreak. Eta eltxoek loiputzu ezeak behar dituzte ugaltzeko. Eta basurdeek sortzen dituzte lupetzak. Ulertzen? Ui? Jarrai dezadan. Loia sortzen duten basurdeek berriz, zeragatik aldegin zuten. Hain zuzen ere, zera... Jauzi mauzirako prest! Azkenean, Tim, tupustean. Itxaron apur bat. Zer da hau? Beraz, honengatik da. Zergatik? Basurdeek aldegin zuten lupetzarik etzeukatelako iraukatzeko. Hain zuzen ere, zuk 27. inspektore horrek belar artifiziales estali zenuelako zure oian sail tropikaleko lurzorua. Egia alda. Bai, egia da. Baina nola gaio jakingo nuenik belar artifiziala por batek nire kakao arbola kontazitzakenik. Zure ez jakinean, etzenuen asmatu ikuspegi zabaletik erreparatzen kontu honi. Pardonez-moi? Brosimo arbola esaterako tximinoen elikagaia da. Tximinoek inurriak elikatzen dituzte, eta inurriak hartz inurri jaleen bazkadira. Bada arbola bat bestalde, bromelia landarea argitarantz bultzatzen duena. Bromelia landareak berriz, edanlekua, jantokia eta ugaltokia eskaintzen die animaliei. Kontua da alegia, oian tropikaleko landare eta animaliak etenikabeko katean elkarri loturik daudela. Eta hala, ikuspegi erraldoi horretako loturek amaraun bat osatzen dute, bizitzaren amarauna. Landare eta animalia hoiek guztiak, gizakiak ere barne direla, hala nola urtsintxak, aritzak, kakaualeak, basurdeak, arrainak edo inspektoreak, amaraun horretako osagai dira. Gaur lurraren eguna da, eta oso egokia honetaz guztia hartzeko. Neure lursaila garbi eta lehor eduki beharraren beharrez, mon dieu, bizitzaren amarauna ondatu dut. Gertatzen da bai batzuetan, inspektore, baina oraingoan ez duzu ondamendi konponezinik eragin. Ez? Ez, basurdeen eta kakao garauen arteko lotura berreskura dezakegu gauzak lehenera ekarrizkero. Ze iruditzen zaizu? Ezin hobeto, neure esku ez baliatuko naiz belar artifiziala errotik errausteko. Eta hala argitu zen misterioa. Belar artifiziala pikutara joan zen. Tim jabetu zen azkenean, lurraren egunaren esanaiaz eta bizitzaren amaraunaz. Eta 27. inspektoreak barkamena eskatu eta itzultzeko esan zien basurdeei. Zatuzte basurde kutunok lupetza zoragarria prestatu dizuet gustura iraulka zaitezten. Bizitzaren amarauna bilbatu behar dugu berriro.
garrantzitsuentsua izan zen azken batean. Handik hilabete batzuetara, Andereño Kizkurnek beste kakao sorta bat jaso zuen oian tropikaleko alokairuen katalogotik. Zer nolako kakaoaleak! Primeran! Bai! 57. inspektorearen idazki bat zekarren. Nire naia zara indiko baldintzengatik zure kakao arbolak usta ezin oparoagoa izan du eta bi asko eman du. Bai! Sinatzailea 22. inspektorea. 22. inspektorea? Zuri eta zure ikaslei esker maila zigo naute. Autobus magikoa, mesedez. Autobus magikoa. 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 Mesedez, erantzun autobus magikoa. Mil esker, ea, eman zazpiko denak. Zatoz, irabazten ari nintzen? Autobus magikoa esan, ekoizlean nauzu. Kakao garau ize gertatu zitzaien jakin nahi nuen. Sigortzen ari gara oraintxe. Sigortzen? Bai, txokolatea egiteko kakao garauak sigortzea da lehen urratsa. Besterik? Bai, saioaren hasieran urtsintxak eta aritzak agertu dira, baina ez duzue azaldu zein denaien arteko lotura. Ba, ezkurra lurperatzean janaria gordetzen ari zen urtsintxa, baina gero ez dituzte ateratzen lurperaturiko ezkur guztiak. Aritz berrien haziak landatzen dituzte orduan. Hain zuzen ere, eskerrak aipatzeagatik. Ez dira oian tropikalak bakarrik bizitzaren amaraunean harrapaturikoak. Gure lorategiko izakiek ere lotura estuak dituzte elkarrekiko. Ez zabiltza oker, eskerrik asko deitzeagatik. Ez horregatik. Ea, muski, ze moduz doa txokolatea? Autobus magikoa, esan? Ze moduz nire arazotxoa apur bat argituko bazenit. Zein da ba arazotxo hori? Zera, bromelia landaretan urrespondak badaude, eta eltsoak leku ezeetan ugaltzen badira, zergatik ez dira bromelia landaretan ugaltzen? Galdera ona, bizitza errealean gauzak modu askotara gerta daitezke, baina gu ahalik eta xumeen azaltzen saiatzen gara. Xume bezain ergel esango nukenik 57. inspektorea bezalako pertsonaiak ikusirik. Zer esan nahi duzu? Ez dut egundo ikusi alako inspektore irrigarri eserez esageratu zinez gaitz eta ergelakorik. Komikietatik ateratakoa zirudien. Itxaron apur bat, ez eskegi, bai esan? Entzun dut azkeneko hori. Mutikoarekin hitz egin nahi alduzu. Bai, jogixe. Zergatik naukazu paliasotzat? Hala zarelako. Norri biliko da traje zuriz jantzita oian tropikalean gora eta berazuk bezala hitz eginez. Ni neu adibidez, eta zuri gustatu edo ez, bizitzaren amagaunak batzen gaitu gubiok. Ha, bai? Telefonoariek nekez lotuko gaituzte ba eskegitzen badut. Ei!